Gorka, egunon, esan dut potzu edo lokatz haunditxan martan sartu zarela, hain justu ere, baloreak, 21. izaldiko baloreak, euskalgintzak beharko lituzkenak aipatuz, hitza zurea da. Eskerrik asko, egunon guztiei. Bueno, lehenik eta behin esan behar da, ez dakidala, zeintzuk izan beharko diren balio horiek, hori azteko, baina bai, nire ustez oso importantea izango da identifikatzea eta ulertzea ze garrantzia izango dauen balio sistema hori euskararen bizi berritze prozesu horretan. Nire aurkezpenean gaur saiatuko naiz hori pizka bat azaltzen eta baita ere tresna batzuk konpartitzen balio sistemak eta eraldake eta prozesuen metodologiak zelan erabili daitezken. Gero, egunean zehar beste ariketatxo bat egongo da, eta gura baduzue, izango duzu aukera pizkat horrelako tresnekin aritzeko. Gure zentrua, Agirre Lehendakaria Center, horrelako gauzetan ibiltzen da. Gure helburua da pizkat euskal transformazioa, azken hamarkada hauetan bizitako transformazioa hobeto ulertzea, eta ulertze prozesu horretatik hurrengo eraldaketa prozesua bultzatzea. Orduan, hasi ginen, orain dela 5 urte horrelako lanak egiten, pizkat hainbat eta hainbat euskal transformazioarekin lotuta hainbat elementuak aztertzen, eta konturatu ginen, diagrama honetan agertzen diren logikaz, ezta? Gu hasi ginela prozesuak aztertzen era oso razional batetik, ezta? Eta hasi ginen prozesu ekonomikoak, prozesu sozialak, aztertzen eta baita ere euskara bizi berritze prozesuan inguruan baita ere logikak aztertzen. Eta konturatu ginen ulergarria zela prozesua eta ulertzen genuela zelan gertatu ziren gauzak, baina oso zaila zela ulertzea zergaitik. Zergaitik hartu ziren erabaki estrategiko batzuk. Eta erabaki horiek konparatzerakoan ikusten genuen Euskal Herrian hainbat eta hainbat erabaki oso bereziak hartu izan direla azken hamarkada hauetan. Zuek ezagutzen duzuen ni baino hobeto, adibidez, hizkuntza mugituen artean, euskara bizitako prozesua oso berezia da. Eta egon direla hainbat eta hainbat herrialde hizkuntza gutxituekin, ezin izan dutela horrelako eraldaketa prozesuak martxan jarri. Orduan, konturatu ginen, horrelako prozesutan aztertzerakoan, gelditzen ginela, hemen berdez dagozen eremu hauetan. Ze erabakiak hartu izan duguz, erabaki instituzionalak, erabaki gizarte taldeak, erabaki individualak, ze motako aldaketak eta ze motako arauak aldatu dire eta ze motako inbertsio fisikoak, ezta? Eta hau normalean, hardware hitzera erabiltzen dugu hau definitzeko, ezta? Zelan gertatu diren gauzak, zelan razionalki, zelan egin diren gauzak. Baina, protagonistekin hitz egiten eta kultura arloan, baina ekonomia arloan, eta hainbat arlotan, beti bueltatzen zirela beste eremu batera. Ez zela eremu razional hutsa batera, baizik eta, balioen kontuak aipatzen zirela behin eta berriz, eta hainbat elementu ez zirela hain razionalak, baizik eta esparru kulturalean mugitzen zirela. Orduan konturatu ginen, bazegoela harreman zuzena, balio sisteman, barruan dagoen balio sistema, ze motako narratibak erabiltzen ditugu balio sistema kontatzeko, eta zelan narratibak eta balio sistemak ze motako harreman zuzena daukate erabaki estrategikoekin. Hau da, koherentea izaten dela normalean ze erabakiak hartzen ditugun, kontatzen ari garen istorioekin eta historia horien atzean dagozen balio sistemarekin.
eta hori da pizkat saiatuko naiz hori azaltzen, ze eraldaketa prozesuak gero diseinatzerakoan edo bultzatzerakoan, ikusten ari gara, behin eta berriz, bakarrik zentratzen garela esparru horretan, esparru razional horretan, eta bueno, badago zela hainbat dinamika beste eremu horretan galtzen direla. Euskara biziberritze prozesuan, adibidez, ikusten dugula bebai, profesionaltasun prozesu hau, eremu horretara, eremu instituzionala, eremu profesionala, eramaten dauela mugimendua, esparru horretara. Hori oso gauza profesionalak ondo egiteko eremua delako. Baina, klaro, gero praktikak aztertzerakoan, aztertzen direnean, zehamotako praktika aurreratuak eta oso positiboak izan direnak, beti aurkitzen gara esparru honetan. Ze razionalki estrukturak oso berdintzuak izan dire, baina gero herri batean, edo zonalde batean, edo esperientzia komunitario batean, izugarrizko dinamika sortu dire, printzipioz, testu inguru oso berdintzuena. Orduan, saiatu gara pizkat hori esparru horretan sartzen. Hau da, pizkat prozesu honen atzean dagoena, ezta? Normalean Euskal Transformazioa aztertzerakoan, horrelako prozesuak deskonektatuta aztertu izan dugu. Hau da, Euskararen biziberritze prozesua aztertu dugu, bere osotasunean, baina ez da aztertu hainbeste, zemotako harremanadeko Euskararen biziberritze prozesua, adibidez, fenomeno ekonomikoekin, adibidez, kooperatiba sistemarekin, adibidez, aztertu egin duguna, edo instituzionalizazio prozesuarekin, bakegintza prozesuarekin, eta hainbat fenomeno oso nabarmenak izan direla gure herrian azken hamarkada hauetan. Zer gertatzen da, zientifikoki horrelako esparru konkretu batean, hainbeste eta hainbeste iniziatiba ezoizkoak gertatzen direnean, lotura bat egon behar da. Oso azientifikoa da pentsatzea horrelako esparru batean, esparru temporal batean, hainbeste ekimen sozial ezoikoa gertatzen direna, eta ez daukatela inolako loturarik. Eta gu egon gara horrelako prozesuak aztertzen, era individual moduan, baina zer aurkitu dugu. Adibidez, hau da, Eluiar fundazioarekin, eta hemen ganera badagoz horrelako ikerketan egon ziren hainbat lankide, egon ginen Euskara biziberritze prozesua aztertzen perspektiba kultural honetatik. Hau da, zeintzuk izan diren narratibak, eta hainbat erakundeekin egon ginen lanian, prozesu hori deskribatzerakoan, ze motako historia kontatzen ziren. Zelan kontatzen ziren historia horiek, erakunde ezberdinetan, eta historia horien atzean ze balio sistema zegoen. Beraien ustez, ze motako balioak bultzatzen ari ziren Euskara biziberritze prozesua. Eta oso interesgarria izan zen prozesua, baina ebezekin niretzat izan zen, azken bilera batean, bi orduko saio batean, elkartu ziren hainbat eta hainbat erakunde, igual hemen dagozen batzuk egon ziren bebai, eta han azaldu ziren ateratako narratibak eta narratiba horiekin lotuta balio sistemak. Eta bi ordu horietan, han egon ziren hainbat elkarte, oso era azkar batean, adostu zuten, eta ikusten zuten, horrelako balio sistema zegoela Euskara biziberritze prozesuaren atzean. Hori, niretzat sorpresa handi bat zen, horrelako eztabaida bat, eta pizkat irakurketa monkomun bat, horrelako prozesu hain konplexu baten zen, ikustea oso berezia izan zen. Baina, oso interesantea izan zen, ez bakarrik ze balioak planteatzen ziren,
baizik eta baitare bazegolako beste balio bat transversala deitu daitekena, ezta? Berdintasun konzeptua zegoela prozesu horren atzean. Hori izan zen, eta interesatu baldin badagoz, badago horrelako txosten bat, prozesu osoa deskribatzen dagoena. Baina niretzat interesantena da, prozesu bera egin genuela Mondragon kooperatiba sistemarekin. Eta prozesu hau egin zen Londresen dagoen erakunde batekin, eta ikerketa honen atzean egon zirenek kanpoko jendea izan zen. Eta hauek egin zuten ariketa bera, pizkat Mondragon fenomena zelan kontatzen den, Mondragonen barruan eta baita ere kanpoko jendearekin, ze motako narratibak, ze motako historiak eta ze motako balio sistema zegoen prozesu horren atzean. Eta behitu zera gertu zen. Oso balio sistema antzekoa, baita ere berdintasun konzeptua elemento transversal moduan. Beste bat egin dugu, beste ariketa bat egin genuen, kasu honetan Gipuzkoa lurralde osoan. Kasu honetan, London School of Economics taldearekin, egin genuen baita ere kanpoko jendearekin, ariketa bera. Historiak jaso, ze motako transformazioa egon den, zelan kontatzen ari den transformazio hori, eta baita ere horrelako balio sistema oso antzeko bat atera zen. Berriz ere, berdintasun balioa elemento transversal moduan. Momentu honetan beste 3 ikerketak burutzen ari gara edo burutu egin duguz, eta gure asmoa da 10 ikerketa edukatzea, segurazki urtearen bukaeran. Baina orain arte aurkitzen ari garena da hori, balio sistema amankomunean dagola, narratiba partekatuak oso fenomeno ezberdinak deskribatzeko. Hori, aztertzerakoan, zelan interpretatu daiteke. Transformazio horren atzean, oso importantea dela, sistema oso konplexu bezala aztertzea, eta baita ere, euskararen eta euskara bizi berritzaren prozesuaren inguruan, ikustea ez dagoela isolatuta, baizik eta prozesu hori egon dela oso konektatuta euskal gizartearen eraldatze prozesuarekin. Hortik aurrera, zeintzu diren galderak, niretzat galderarik interesantena da, ia momentu honetan euskararen biziberritze prozesua, ia konektatuta dagoen gizartearen eraldatze prozesuarekin, lehen egon zen bezala, hau da, hain konektatuta, edo momentu honetan prozesu horiek deskonektatuta dagoz, edo deskonektatzen ari dire. Adibide moduen, aurkitu duguna, izan dela, orain dela 30 urte, edo 40 urte, Euskal Herria, Euskal gizartea eraldatzeko, Euskara biziberritzea elementu fundamental bat bezala ulertzen zen. Ez zela ulertzen, Euskara biziberritze prozesua eta Euskal gizartearen transformazioa bi elementu isolatuta bezala. Horrelako prozesuak, eta guretzat, normalean, oizkoa, esaten bat duzunean hori, normalean, horrela izan da. Claro, Irlandara baldin basoaz, edo hainbeste lekutara, hizkuntza gutxituen dagozen herrizetara, eta esaten baduzu, gizarte hori eraldatzeko hizkuntza berbizitze egin behar dela, normalean ez dute hori horrela ikusten. Prozesu oso deskonektuta bezala azaltzen dira. Galdera da, gure ustez, momentu honetan, prozesu honetan jarraitzen da horrelako lotura edo gero eta gehiago deskonexio bat gertatzen ari da. Jendeak ikusten dau euskararen biziberritze prozesua elementu fundamentala urrengo transformazioa prestatzeko, ala ez.
Eta guretzako hori ulertzea eta baita ere, momentu honetan dagozen eztabaidak eta hitzaldi honen helburua ez da, pizkate elementu zentral hartzen. Guk ez dakigu ze balioak izango diren, izan behar diren, baina bai badakigu, segun eta ze motako balioak izango diren, horrela izango da prozesua eta konektatuta edo deskonektatuta izango den. Hipotesia da, deskonektatuta baldin badago, jendeak, bai, jarraituko dauela formalki euskara bultzatzen. Baina estrukturalki, igual bere bizitzan, bere lanean, bere bizitzan, ez du ikusiko hain garrantzitsutzat. Lehen bezala ikusten zen naturalki elementu zentral moduan. Hori da reflexioa, pizkat gero komentatzeko, behintzat egiten ari garen reflexioa, baina baita ere, reflexioarekin batera tresnak manejatu egin behar dugu, ezta? Hori oso polita da, oso ondo dago, baina zelan egin daiteke, zelan planteatu daiteke prozesu berriak konektatzen dabela balio sistema narratibak guk dimensio kulturala deitzen digun, eraldaketa dimensio kulturala, eta gero gure eguneroko lanean egiten dugunarekin, ezta? Gu horretan gauz baita ere esperimentatzen, prototipoak egiten, hainbat eta hainbat arlotan, eta zuekin, eskatu daite zuekin konpartitzea tresna hauek. Ikusten dugu igual, tresna hauek interesanteak izan daitezke gero zuen eguneroko lanerako. Barkatu ze, kalitatea ez da oso ona, baina normalean berrikuntza sozial prozesuak eta euskararen bizi berritze prozesua da berrikuntza sozial prozesu bat, naiz eta batzutan horrela ez deitu. Gizarte berrikuntza prozesutan normalean egiten ari garena profesionaltasun hildo honetatik lehen aipatu duguna, egiten ari garena da, pizkat, adituak, teknikariak, eta analizatzen dire zein da egoera, herri batean edo komarka batean, euskararen egoera, diagnostiko bat egiten da, eta gero, gonbidatzen dira, hainbat eta hainbat kanpoko agenteak diagnostiko hori elkartrukatzeko, eta hortik, normalean, diseinatzen dira, ekimenak. Eta hemen agertzen diren, kolorez berdinetako ekimenak planteatzen dire, normalean, era lineal batean, normalean, Euskal Herrian, ingenieritza mentalitatea oso errotuta dago, eta orduan, normalean, prozesuak horrela planteatzen baduguz, oso ondo ulertzen dira, eta ganera, normalean, berezeki erakunde publikoak ulertzen dabe oso serioak direla. Horrelako prozesu linealak planteatzen direnean, eta gero, espero dugu, hainbat eta hainbat ekimen ondo garatute, horrelako magia prozesu bat garatuko dela, eta eraldaketa prozesua sortatuko da. Hori da normalean egiten duguna. Eta ez baduzu hori horrela egiten, esaten didazue. Baina normalean horrelako prozesuak izaten dire. Zer aurkitu dugu, eta hau ez da Euskal Herriko gauza, baizik eta nazioarte mailan manejatzen ari diren evidentziak. Horrelako prozesu linealak ez daukatela kapazitaterik sistema konplejuak aldatzeko. Eta sistema konplejuak dira erronka konplejuak. Eta euskara bizi berritze prozesua da sistema konpleju bat. Ez dago irtenbide lineal bat, ezin da euskara bizi berritzea proiektu zehatz batekin. Proiektu konplejuak behar dabez, hainbat eta hainbat ekimen interkonektuta dagozela normalean gizarte mugimendu baten modure. Eta oso interesantia da, ze euskararen mundua, gure ustez,
hasi zen gizarte mugimendu baten moduen. Zelan mugidu jendia euskara biziberritzeko. Baina bidean, profesionaltasunaren ildotik, narratiba bai aldatu joan da. Eta narratiba, gure ustez, hau da, kanpotik, ikusten dena, eta, eskatu dira pizkat botatzeko horrelako gauzak, eta nola ez nagoen ni mundu honetan, ni botatzen ditut. Baina, profesionaltasun narratiba horren atzean, adibidez, gizarte mugimendu eta gizarte eraldaketaren narratiba, ahultzen joan da. Eta, normalean udaletxetan egiten den lana, ezin da planteatu, zuek teknikari moduen, zuen lana ez da gizarte mugimendu bat aktibatzea, baizik eta horrelako proiektu lineal bat ondo egitea. Zein da arazoa? Zuen helburua dela euskara bizi berritzea, eta ez proiektu zehatz bat martxan jarri. Orduan, zelan zeintzu diren alternatibak? Manejatzen ari garen alternatibak dire pizkat onartzea pensamendu teknikoa eta espertutik ez dagola pensamendu esperto utzetik horrelako sistema komplejo bateri erantzuna emango diona. Onartu egin behar dugula horrelako sistema komplejoei buelta bat emoteko, hainbat eta hainbat jende ezberdinen eritzia eta elkarrana behar dela. Eta gure lana normalean facilitatzaileen lana izaten dela eta ez hainbeste ejekutore edo implementazioen lan hori. Orduan, gure rola ez dela hainbeste espertuen eta teknikarien rola, baizik eta dinamizatzaile edo ingelesez curator horrelako hitzak erabiltzen direnak. Orduan, prozesuak izaten dira pizkat ezberdinak. Lehendabiziko urratsa izan behar dela dagozen dinamikak beste ere batean entzun eta ulertu. Ze normalean nola teknikariak despertuak garenez, pentsatzen dugu gu interpretatu egin behar dugula errealitatea eta guk identifikatu egin behar dugula soluzioa. Eta hori egiterakoan, normalean ez dugu ezer entzuten. Bagoaz gure perspektibarekin, eta ganera bagoaz presio horrekin irtenbideak eta batzutan bai eskatzen dugu beste espertuei eritzia emoteko. Baina ikusten ari garena da, planteamendurik inpakto gehien daukaten planteamenduak dira justa kontrakoak. Hau da, gure lana, gure papera, dela entzute prozesu ezberdinak martxan jartzearena. Eta entzute prozesu ezberdinak martxan jartzea erraza da esatea, baina egitea nahiko zaila izaten da. Eta horretaz hitz egin dezakegu. Baina zein da entzute prozesu sakon bat martxan jartzea? Lehen aipatu duguna. Pizkat ulertzea ez bakarrik azalean dagoen narratiba, adibidez euskararen inguruan jendeak zer esaten dauen, baizik eta benetan barruan dagozen metanarratibak etzen duguna. Gauza bada esatea enkesta batean euskararen aldeko apostua oso garrantzitsua dela, eta beste gauza bada ikustea pertsonaren, bakoitzaren metanarratiban ze garrantzia ematen diogun euskarari. Eta ia pentsatzen dugun Euskal Herria da, eraldatzeko urrengo transformazioa erabat lotuta dagola euskararekin ala ez. Segurazki dagozen metanarratibarik importantena eskatzen badio Euskal Herriko urrengo transformazioa egiteko zer da importantena. Digitalizazioa, robotizazioa, talentu ekartzea, lehiakortasuna. Eta euskara dago prozesu metanarratiba horretan. Baina, oso eztabaida interesantea da, ze bestetik badakigu lehiakortasun sistema aurreratuenak dire horrelako dimensio kulturalak integratzen dabezenak. Orduan, onartzen ari gara oso akritikoki
lehiakortasuna, edo adibidez digitalizazioa, edo Industria 4.0 prozesuak aurrera ateratzeko, euskararen garrantzia ez dela egon beharan. Hori onartu dugu, nire ustez, gizarte moduen. Eta onartu egin dugu, eztabaida horretan, lehiakortasun eztabaidan, euskaraz ez dela egon behar. Non, orain dela 40 urte, naturalki, elementu bi horiek erabat uztartuta zirela. Orduan, gure ustez oso importantea da entzute prozesu berriak martxan jartzea, eta entzute prozesu, kultura dimensio hori, ze balore sistema, ze narratibak, ze operatzen ari den esparru horietan hobetu ulertzea. Gero hori eraman daiteke esparru municipal batera, esparru herrialde batera edo Euskal Herria osoari, baina posiblea da baita ere entzute prozesu berriak egitea udal batean. Benetan udaletxe horretan, munizipio horretan, ze motako narratibak operatzen ari dira. Gainera ezberdinak izango dire. Naiz eta oso antzekoak izan, ezberdinak izango dira. Eta matizak importanteak dira. Hortik aurrera, zer ikusten dugu? Hortik urrengo pausua eta entzute prozesu horiek behar dabela zelan interpretatzen diren mekanismo berriak bebai. Ze pensamiento esperto batetik, zuek, teknikariak, hartzen duzu informazioa eta interpretatzen duzu informazioa. Eta naiz eta informazioa oso ona izan, zuen pensamendu espertotik pasatuko da. Eta hortik aterako diren iniziatiba guztiak zuen lentetik baldintzatuta izango dire. Hori aldatzen badugu eta generatzen badugu esparru berriak interpretatzeko informazio hori era kolektibo batean, aterako den informazio askoz ere aberasgarria izango da. Hau da, ez dela bakarrik importantea entzutea beste modu batean, baizik eta zelan interpretatzen dugun informazio hori beste era kolektibo batean. Gero, azalduko dut hori pauzu, baina hori egiten badugu eta generatzen badugu horrelako esparruak, posiblea izango da baita ere ekimen berriak ateratzea. Ze interpretatzen ari garen informazioa era kolektibo batean, naturalki sortzen dire ekintzarako ideiak. Hori da, sorkuntza edo kosorkuntza prozesuak deitzen duguna. Zein da arazoa? Normalean, momentu honetan, kosorkuntza prozesuak planteatzen ditugula entzute prozesu sakonak eta interpretazio kolektiboa egin barik. Eta orduan, biltzen dugu jendia, guk eramaten dugun informazioarekin jendia generatzeko ideia berriak. Baina ideia berriak beti dagoz, baldintzatuta lehen datorren informazioari. Eta zer ikusten ari gara, adibidez, baina proiektuak ez direla ulertzen era lineal horretan, baizik eta ulertzen direla negozio munduan, portfolio moduan, hau da, kartera moduan. Dagozela hainbat eta hainbat proiektu interkonektatuta, egon dituzka oso proiektu ezberdinak, baina importantena ez da proiektu bera, baizik eta proiektuen arteko erlazioa eta zelan proiektu horiek ulertzen dugu mugimendu bat bezala. Ze badakigu proiektu horietatik hainbat eta hainbat kale egingo dutela. Eta hori normala da. Baina interkonektuta baldin badagoz era zabal batean, hortik generatuko dena izango da mugimendu bat, ez proiektu lineala. Zelan, ja ez naiz enrollatuko konzeptuekin, baina zelan egiten da hori praktikan. Praktikan normalean hiru, eta hau da planteatzen ari garen ariketa gero emun lankideak dinamizituko dutena, baina gura baduzue horrelako erramientak probatu, zelan egiten den hori? Lehendabiziko urratza da diseinatzea entzute prozesu bat. Pizkat ulertzeko gure herrian, gure zonaldean,
ze motako narratibak operatzen ari dire euskararen inguruan, baina ez azalean. Baizik eta beste era sakon horretan. Normalean, zelan egiten den hori? Erabiltzen, normalean zuek erabiltzen dituzuen hainbeste tresna, ezta? Lehendabizi, mapeo sakon bat egiten, nortzuk dagoz horrelako ariketetan. Ez bakarrik euskararekin lotuta dagozen erakundeak, baizik eta hainbat erakunde daukatela influentzia euskararen bizi berritze prozesuekin, ezta? Mapeoa egin. Mapeoa eginda, gero entzute prozesuak normalean, momentu honetan badekoguz, kapazitatea era tradizional batean egin, hau da, elkarrizketak, investigazio kualitatibo bat hori, baina baita ere, orain dekoguz, hainbat baliabide digitalak gure esku erabili daitezkenak, ezta? Ez nazartuko orain detailetan, baina, beti dagoz, entzute prozesua bideratzeko bi aukera horiek, ezta? Era tradizionala eta era digitala. Eta gero eta gehiago ikusiko duguz, nola tresna digitalak daukatelak kapazitatea emateko informazio hori era, ez prozesu luzeetan, baizik eta denbora errealean. Hauek dira, erramienta hauek dire, Google eta Amazon erabiltzen dabezen erramientak jendearen konportamendua hobeto ulertzeko. Horrelako erramientat teknologikoak prest daude, eskuragarria daude guretzat. Baina ez gagoz erabiltzen benetan hobeto ulertzeko eta entzuteko dinamika hauei. Beraiek erabiltzen dabe erramienta hauek konportamendu komertzialak ulertzeko. Baina guk erabili dezakegu erramienta hauek beste konportamendu batzuk hobeto ulertzeko eta predikzioa egiteko. Momentu horretan dago mundu oso interesante bat, baina normalen egiten dena da hori, entzute aktibo bat, jendearekin hitz egin, historiak jaso eta estrukturatu entzute prozesu hori ez bakarrik azalean dagoena, baizik eta hemen esan duguna. Kontatzen da bezen historioen atzean ze balio sistema dago, zein da metanarratiba, euskararen presentzia eta euskararen garrantzia zelan benetan interpretatzen ari da. Eta importanteena, lehen esan duguna, zelan generatu esparru berriak ateratzen ari den informazioa interpretatzeko. Zelan konbokatzen diren, bilerak, zelan topaketak, ateratzen ari den informazio hori guztion artean interpretatzeko. Eta interpretazio esparru hauek oso aberasgarriak dira. Ze bakarrik dire, jendea gonbidatzen duguz, zateko bitu, informazio hau generatzen ari da. Zure ustez, zer esan nahi du? Zer galtzen ari gara? Eta dagoz, hainbat tresna metodologiak hori bideratzeko. Baina, igual izan daiteke interesgarri gero, ariketan, zuek pentsatzea, horrelako entzute prozesua egiteko nire herrian, ze motako mapeoa, zeintzu diren erakundeak, entzute prozesuak egiteko zeintzu diren baliabideak, baliabide tradizionalak, elkarrizketak, eta bar, edo digitalak. Erabili daitezke martxan dagozen hainbat eta hainbat ekimen, adibidez guk erabiltzen dugu, orain Donostin gagoz, eta Debagoienan bai horrelako prozesuak egiten, eta erabiltzen ari garaia martxan dagozen hainbat eta hainbat iniziatiba municipalak. Ze horiek dire entzute kanalak. Jendea badagoz gauzak egiten, eta orduan beraien bitartez generatzen informazio pila bat. Hortik zer aterako da? Aterako dire aukerak eta baita ere arazoak, ezta? Baina ez guk teknikari eta esperto moduan identifikatutako aukerak eta arazoak, baizik eta jendearen percepzioak. Eta hau oso importantea da ezberdintzea. Ze politika publikoetan normalan egiten duguna da horrelako klasifikazioa egin era razional batean. Eta gure datuak esaten dabe normalean, adibidez, gure herrian ez dagoela segurtasun arazo bat. Ez dagoela. Eta ez dagoenez ez dugu ezer egiten. Baina narratibak jasotzerakoan zer aurkitzen dugu? Jendeak dekola izugarrizko percepzioa segurtasun problema dagoela. Orduan, politika publikoak, kasu honetan,
bi informazio iturriak, komentatu egin behar bez. Informazio objektiboa, razionala, eta baita ere percepziona. Eta deskonektatuta baldin badagoz, nahiz eta gure proposamenak oso onak eta oso razionalak izan, ez dute konektatuko jendearen percepzioekin. Orduan, hori da interpretazio kolektiboak ematen daben aukera. Pizkat, gure informazioa, esperto moduan edo instituzio moduan, eta gizarteak eta jendea dekon percepzioekin hobeto konektatzea. Hortik aurrera, zer generatzen dire? Lehen esan duguna. Proiektuak interkonektatuta eta baita ere plano ezberdinetan. Zein da arazoa? Erakunde sozialekin egiten baduzu lana, normalean, hortik ateratzen diren proiektuak dire tamaina txikiko proiektuak. Diru iturri arazoekin, negozio plana arazoekin, finanziazio publikoarekin lotuta, beti ez daukatelako negozio sistema sakon bat bere atzean. Baina, baldin bazagoz, enpresekin lan egiten, normalean egiten duzuna da, proiektu handiak eta erraldoiak martxan jarri. Edo, zerbitzu publikotan, zelan aldatzen diren dagozen zerbitzu publikoa. Zein da arazoa? Zerbitzu publiko berriak, proiektu erraldoiak, enpresa proiektuak eta proiektu komunitarioak ez dago zela konektatuta. Ez dugula ulertzen kartera moduen. Ez dugula ulertzen interesantena dela interkonexioa. Eta proiektu handiak eta euskal transformazioak demostratzen dauena, da inpakto sistemikoa, benetako inpaktoa generatzen dela, plano guzti hauek konektatuta dagozenean narratiba eta balio sistemarekin. Hau da, pensamiento ekspertuarekin bakarrik egiten badugu gure lana, oso proiektu honak burutuko duguz arlo komunitarioan. Oso proiektu honak egingo duguz arlo enpresekin, oso proiektu honak udaletxearekin. Baina konektatuta ez baldin badagoz, gizarte mugimendu perspektiba horrekin, eragin sistemikoa ez dutela izango. Oso proiektu honak izango dire, eta badakigu burutzen ditugun proiektu guztiak beti ondo ateratzen direla, ez dago ebaluapenik esaten dauela oso txartu atera dela gure proiektua, eta baldin badago, mesedez pasatu, orain arte ez dut inoiz irakurri. Orduan, proiektu moduen ejekutatzen ditugun proiektu guztiak ondo ateratzen dire, baina gero, ebaluatzen dugunean inpakto sisteman oso inpaktu eskasa daukate. Orduan, hori da guretzat interesantena, oso interesante izango litzateke ulertzea euskararen biziberritze politikak perspektiba honetatik. Eta ulertzea proiektu komunitarioak izugarrizko garrantzia daukatela sistema osoan eragina izateko konektatuta baldin badagoz beste maila guztiekin. Eta, ni printzipioz horrela geldituko naz, bestela enroiatzen naz eta bai, egongo nitzateke txapa emoten egun osoa. Baina, bakarrik konpartitu nahi nuen horrelako tresnak oso interesgarri izan ditezkela gure ustez baita ere zuen lanerako. Eta, gaur deko aukera pizkate horrelako ariketatxo sume bat egiteko tresna hauekin. Baina guretzat Agirre Center moduen oso importantia da hasieran planteatu ditut galderei erantzutea kolektiboki. Ze gure interpretazioa eta oso kezkatuta gagoz, lehen azaldu den balio sistema eta oso eraldatzaileak izan diren narratibak euskal gizartea sakonean aldatu egin dabela, segurazki momentu honetan, bai narratiba horiek eta balio sistema horiek aldatzen ari dire oso era konserbatzaile batean. Eta euskararen papera eta zelan ulertzen den euskararen biziberritze prozesua
Euskal Herrian urrengo eraldatzearekin, momentu honetan gure ustez deskonektatuta dago. Hori da gure hipotesia. Baina, gustatuko litzaigu izatea aukera, adibidez, zuen esparrutan eta hainbat esparrutan dagozen jendea horrelako gaietan lan egiten, pixkat kontrastatzea. Entzute prozesu sakonagoak egin dinamika hauek hobetu ulertzeko eta zelan ikasi dinamika kultural hauek zelan integratu urrengo berrikuntza sistemetan. Baina, printzipioz horrela utziko dut, eta igual galdera, ez dakiten morarik dagoen galdera pare bat esateko. Bai, ez dakitena da galderarik egongo den, ni uste dut bai. Esan du galderei modu kolektiboan erantzun behar zaila, aldala, bakanka erantzungo du noski Gorkak, eta galderak ere bakanka egitea eskatuko denuke, baina besoak ora, pentsatzen du zalantza bat edo beste sortuko zuela Gorkak. Araetan bai errez, hene gehiago kostatzen da. Kritikak be bai, lortzen dira. Horretarako ere lotxa horrea. Ni galdetuko dizut. Entzute prozesua aipatu duzu, prozesu berriak martxan jarri beharra, pentsatzen dut horrek esan nahi duela aurretik ere entzute prozesuak egin direla. Gizarte eraldatzea ere aipatu duzu. Ez dakite modu objektiboan eta liberean euskaldun psikian ze lehentasun duen euskerak gizartea eraldatzeko behar horretan edo. Bueno, guki aurkitu duguna, eta oso interesantea, ez bakarrik Euskal Herrian, hainbat herrisetan, paradigikoa ematen du, baina ez da paradigikoa, egoera oso larria denean, errazagoa da prozesu eraldatzaileak martxan jarri. Hau da, orain dela 40 urte, egoera hain larria zen, arlo ekonomikoan, arlo politikoan, euskararen munduan, eta orduan entzute prozesu hori zelan konektatzen den jendeak benetan nahi duena eta prozesuekin naturalki ematen da. Hau da, eta kasu horretan ezen egon horrelako prozesu kolektiboak guazen entzutera erazakon batean. Ez, behar bat zegoen eta behar horretatik generatu zen erantzun oso potentea. Egia da, bebai, Euskal Herrian normaltzat hartzen dugula garai hartan emendako erantzuna. Baina konparatzen baduzu, adibidez, euskararekiko erantzuna, eta oso ezoizkoa da. Hau da, hain egoera ekonomiko larri batean, hain egoera politiko larri batean, instituzionala, pentsatzea, euskara biziberritzea elementu fundamentala zela Euskal Herri osoa eraldatzeko, hori ez da normala. Gu normaltzat hartzen dugu. Eta bere garaian, egindako hainbat, bai ikastolen mundua, baina bai jendeak pertsonalki egindako apustuak. Adibidez, gure ikerketa honetan, galdetzen genion jendeari, baina zu, hartu ezen zure umeak, eta pisu batera eraman zenuen, horrelako eta han montau, eta zure dirua sartu zenuen, etzea eta ikastola edo eskola berri bat sortzeko. Hori, momentu honetan egingo zenuke? Egin behar da? Nik ez dakit, baina bere erantzuna da, ez. Behar bada bide naturala da militantzia horretatikan nolabaite normaltasen batera edo instituzionalizazio batera. Oso momentu ezberdinak dire. Ezin da konparatu eta esan han bere garaian egin zena eta orain egin gauza bera da. Hori ez da horrela izan behar. Baina bai, gure ustez oso importante da pentsatzea, hobeto, ulertzea, garai hartan emandako urratsak, ze urratsak eta erabaki estrategiko horiek koordinatuta zegoen balio sistema potente batekin, eta pentsatzea momentu honetan ze motako erabaki estrategikoak erabaki behar dire eta zein da horren atzean dagoen balio sistema. Eta adibidez, berdintasunaren kontzeptua, ikusten ere garena, izan dela motorra orain arte, euskararen munduan bebai, igual ez dago hain presente. Eta hori da guretzako importanteena. Eta berdintasun kontzeptua ez badago sistemaren barruen, bakoitza bere kabuz egiten badu berea, orduan segurazki lortuko duguna ez da izango han eraldatzea. Hori da gure iritzia, baina, Laburrean ez zait ondori aztote den, aburruk esatuta dela pixka bat, Gorka. Era bat. Pixka bat,
pertsonalki eta kolektiboki. Badago galderarik, aretoan, bai, han, ezkerrean. Eskerrik asko, Gorka. Bai, bueno, oire bai. Bueno, eskerrik asko. Egin duzun aurkezpenian, hasieran berdintasunaren balioa jarri duzu zean. Atzo auzuan beste autore bat izan genuen, beste ikertzaile bat izan genuen gai berak gizarte mugimenduetatikan eta Jakue Pascual aritu zen hizketan, gizarte mugimenduetatikan eta balio bera jartzen zuen. Eta hori gure ADN-ean dago eta kasu honetan berak mugimendu kontrakulturala 70-80 markadetako mugimendu kontrakulturala ikertu zuen, ikertzen jarraitzen du, eta beak hortik hitz egin zuen. Eta zuk hitz egiten diguzu Agirre Lehendakari Zenterretik justu, ez dakit antipoda den, edo baina, esan nahi dut, kuriosoa da, ondorio beretsuetara iristen dela, ezta. Hori hola izan da, eta segurazki duela 40 urte, mugimendu antifankristaren erdigunean egongo zen hizkuntza kokatuta, euskararen bizi berritzea esan nahi dut, eta gauza guztia jakola izan da. Karo, pasadira 40 bat urte, 4 hamarkada, sortu ditugu erakundeak, erakunde horietatikan ere pertzepzio batzuk eragin dira, ez esan edo, mezu batzuk errepikatu dira, tartean euskara prescindiblea dela, ezinbestekoa gaztelania dela, euskararen gaia joan da poliki-poliki, eta gu teknikariok batean da bestean gure artean hitz egiten dugu, hemen oso formalki oso zuzen egoten geha, eta isilikan egoten geha, eta klaro, etortzen ez da lehenengo aldia, lehenago ere eralan, eta bestelako proiektuetan, Agirre Lehendakari Zenterretikan, Juan Jose Ibarretxek berak, edo esan izan dizkigu horrelako eta gizako mezuak, ezta. Baina gero gure lanetan ari geanean, udal teknikariek politikarien menpe egon behar izaten dute, enpresetan ari garenok, enpresetako zuzendaritzetako erabakien menpe egon behar izaten dugu, eta badugu pertzepzioa nolabait erabakiak hartuta daudela, erabakiguneetan euskara baztergarria dela, eta Coca-Colaren iragarkia bezala inbeste aldiz errepikatu diguten zera hori, horrek gizartean leku egin duela, eta efektibamente gaur egun ja gazte batek ez du kokatzen, gaia agendan ez du kokatzen. Esan nahi dut, mezu hauek teknikari hori eta zehatzea ondo dago behar ditugu, baina trontzua mozten den lekuetan, bakailua mozten den lekuetan santzagun, gauza hauek, egiten diren proposamen hauek zeharrera dute. Edo ze proposamen daukazue, ez esan nahi dut, beraiek hartuta dauzkaten erabaki horiek eraldatzeko, edo kezka hori bizi dugu. Gu gure lanean gure egunerokoan esaten zaiguna delako, gu ez gea gai hauetan, gai hau ez da egongo gure kalkuluen erdigunean, gai hau ez dugu, ez gera proaktiboak izango gai hauetan. Eskaparatea, erakusleioa txukun eukitzera mugatuko gea. Esan nahi dut, erakunde zeatan, ezta? Eta, modu batera edo bestela, enpresetan, zeatan, udaletan, zeatan, jasotzen ari garen mezua etengabe hori da. Atzo EITB aipatu zen, eta, gure artean mailean aritu ginen hizketan, ez da, noiz ikusiko dugu, ez dakit, ez? Joseina Etxeberria bat, arroza irratien sarean esate baterako edo, ez? Adibide grafikoak jartzeagatik, edo Gazteako Edurne Ormazabal bat, garai batean orain Tabakaleran zuzendari dagoena, Euskal Herria zuzenean bezalako jaialdi batean, ez dakit. Esan nahi dut, zubi horiek eraiki gabe daude herri honetan, eta gauza guzti horiek, eta erabakia, baliabideak egon diren lekuetan, horrelako zentru batetikan zer da proposatzen duzu, edo ze feedback jasotzen duzu agian da galdera zehatzagoa, holako proposamenak egiten dizkiezuenean. Oitz egiten aldezue honetaz? Bai. Joaten zeatenean, eta euskeraren gaia hitz egiten alda, ze. Orain arte bai, ez dakite. Ez, gu oso zentru txiki bagara, eta gure lan egiten du, eta gure helburua da, pizkat alde batetik, hobeto ulertzea prozesua, eta gero, urrengo transformazioa zelako esan behar den, eta zelan, kontribuzioa egin horrelako prozesuari. Eta, aldetik, gure influentzia mugatua da, baina gure ustez interesantena, naiz eta epatu dituzuen beste bat etorri, kontua da, gure pertzepzioa beti momentu honetan, horren nino, oso estruktura
zaharkituta da, adibidez, eta Eusko Jaurlaritzaren, baina edo instituzio guztien paperaren inguruan. Paperaren inguruan, azken finean beti izan, bai, hori dago, baina orduan zer egiten dabe hauek. Baina lehen aipatu dugun bezala, horiek instituzioak aldatu beharko dute urrengo urteetan beraien posizioa erabat. Ze bere aurrean daukazen erronka konplexuak dire. Eta erronka konplexuei aurre egiteko, beraiek bakarrik ezin dabe. Baina ez da bakarrik euskararen munduan, da arlo sozialen munduan, arlo ekonomikoan eta hori. Eta zer gertatzen da, orain dino txip aldaketa hori ez dela suertatu. Orain dino, pentsatzen dugu, Eusko Jaurlaritzak edo ez daki zer, horiek diret ekspertuak, denek ere, bilatu egin behar dabela soluzioa. Eta gu, ordaintzen dugu, beraiek soluzioa ateratzeko. Eta horrela jarraitzen badugu, baina oso proiektu onak izango du, oso ebaluapen ona izango da bez, baina aldaketa sistemirikorik ez da etorriko. Eta etorriko dena izango da horrelako olatu bat, segurazki orain dekogun sistema osoa, sistema sozioekonomikoa, pikutara bidaliko dauena. Zer datozen olatuak, olatu teknologikoak, olatu sozialak, migrazioa, hainbat eta hainbat erronkak, badatozela horrelako indar bategaz, eskatzen dabela beste funtzionamendu sistemak. Funtzionamendu sistema berri horiek, behar dabez, arlo publikoa, arlo pribatua eta arlo komunitarioa beste ere batean funtzionatzea. Eta hori da gure ustez erronkarik nagusiena. Lehen da bizi, zelan egiten den irakurketa kritiko bat dagoen sistemari buruz, eta ez da betu, orain dekoguna kapaz da ez daki zer egiteko, eta horrek ez du esan nahi dagoena ez duela baliorik. Oso balio importantea izan dau, onaino ailegatzeko. Kontua da, orain dekoguna baliogarria datozen olatu horiei erantzuteko, eta euskararen erronka berriei erantzuteko, eta orduan, ez bada hori, eta hausnarketa hori ez dago eginda. Ez dago eginda, ze guztion artean, orain bezala, hau da arazoa, baina, orduan, Eusko Jaurlaritza zer egiten dagoen. Edo ez dakizen, eta Eusko Jaurlaritza, bai, esan behar gut, nik ez deko dudarik, baina niretzako beste agente bada. Beste agente bada. Eta bere paperarik importantena izango da hori dinamizatzaileen papera. Zelan generatu esparruak, ulertzeko arazoa era sakonago batean, interpretatzeko informazio kolektiboki eta generatzeko soluzio berriak kolaborazioen oinarrituta dagozena. Prozesu hori ulertzea guretzat da importantena, baina ez bakarrik individualki baizik eta gizarte moduan. Iraganean egin zen naturalki ez zegoelako beste alternatibarik. Eta hori bai, aurkitu dugu Euskal Herria badekola kapazidade hori historian zehar, arazo haundi bat dagoenean, erantzun kolektiboa ematen da oso efizientea. Eta nik uste dut, esan daitekela doetek, onak garela hori egiten. Baina oso txarra gara gauzak, momentu ez dakit on batean, baina larritasuna hain handio ez denean, elkarkidetza hori eta auzolan hori mito bada. Ez da ikusten. Ikusten da egoera oso larrietan. Baina egoera, normaltasun egoeretan, auzolanik ez. Kontratatzen dugu norbait egiteko auzolana. Orduan, eta karo, prozesu hauek dire prozesu oso aldakorrak. Orduan, guretzat interesantena da, pentsatzea guk dekogula kapazitatea eta aukera urrengo transformazioa pentsatzeko eta lideratzeko. Ahora, nire ustez, pentsatzen badugu Eusko Jaurlaritzak egingo dauena, segurazki, beraiek egin nahi dute, baina ezin dabe. Beraiek ezin dabe, ez da enpresa edo esparru komunitarioa. Horrelako estruktura eta prozedura berriak ez badugu martxan jartzen gure ustez oso zaila izango da. Eta, Euskararen munduan dekogu oso esparru, nik uste dut, privilegiatua prototipatzeko horrelako erantzunak. Zeda esparru bat, naiz eta oso konplexua izan, bebai, esparru bat non eman diren oso erantzun aurreratuak.
Eta naiz eta igual horrela ez ulertu, orain dino balio sistema hori oso potentea da, konparatzen baduzu, segurazki euskararen munduan dagoen balio sistema eta adibidez enpresa munduan dagoen balio sistema hori oso ezberdina da. Eta momentu honetan euskara munduan orain dino badago zerbait oso potentea hurrengo transformazioa bultzatzeko. Orduan gure mezua izango etzateke guazen aprobetzatzera prototipo moduan, ezta? Bueno, interesgarria izan da, trinkoa eta sakon ere bai, galdera batetik eta erantzun ere bai bestetik. Beraz, orain Denis Elortzari deituko diogu. Bai, badaketaztu nintzaizula. Barkatu. Ezin dudan nabarmen utzi nahi, baina... Bai, kontatzeko bizka zer egingo... Berak azalduko dugu pixak geroko talde lanan nola joango den, Denis, egunon. Bai, egunon. Kontu sakonekin hasi ezu eguna, eta ni kontu harinago batzukin. Bai, jekin nahi zona pixkat konexioa iteko gorkaren itzaldi sakona, gero 11:04 edo pixkat berandu zio ez, itxuran ez atzeratuta goaz. Zure esku dago besteak beste. Ingo deun... Merci. Talde lanakin, bai. Bueno, talde lan horrek titulo oso potentia dauka, jartzeu berrikuntza sozialerako plataforma bat diseinatuko dugu. Ordu terdi, hortarako. Gorkak esan zigu Montrealen 2 ordutan ikasleekin lortzen dutela, gu daukagu aitzakia, ordu erdiko aitzaki ez lortzeko. Ze bestaldetik nire lankide batek aipatu zian, erotuta gauden, ze gu gabiltza debagoieneko plataforma eraikitzen, sortzen, diseinatzen, hilabete daramatzagu, eta falta zizkigu ia urtiak. Orduan, saiatuko gara, beste gabe, hurbilpen arin bat iten. Eta batez ere, zera grafiko honetan oinarrituta, beste honetan oinarrituta, guretzako galdera berriak eta irudikatzen, eta gure lantokitara ideia berriak ematen, beste gabe. Orduan, eskatuko dizugu, ukitu besteik ez dugun izango, eta zuek izango zaretenez protagonista eriketa horretan, harintasuna, molde amerikanuak, tita ideiak bota, ez diskurso landurik, sakontasuna ia bukatu da gorkakin, eta beste gabe, lizentzia hartuko dugu dinamizatzaileok, hola jokatzeko, ero hola jokarazteko zuekin, emuneko batzuk egongo da, baina jaurlaritzako batzuk bai, dinamizatzailea bezala, ero erraztailea bezala, Foru Aldundikoa, Lasarte Horia udalekuak, Arabako Foru Aldundikoak eta Bizkaikoak bai, ustot. Eta izango da, kafe orduaren ondoren, atzo kostatu zitzaizuen pixkat ateratzi hortik, gaur mesedez txirrinakin, tita mugitu, dauzkazu hor talde laneko lekuk eta taldiak osatuta daude, begiratu nola jomartzeten, eta mugitu azkar. Bide batez esango dut, zuzen atzo jaso zenuten agiri sorta horretan dagoela zein aretoetan egon behar duzuen, nola nahi ere gero antolatzaileko kideek esango dizuete. Eskerrik asko Denis, eskerrik asko, zuri ere, Gorka.